amistades de racismo lingüístico. Guretzako komunitatea oso garrantzitsua da, ematen digu identitate bat, eta ohitura batzuk, kultura bat, hizkuntzak, ez? Azkenean, finean, hori da gor komunitatea. Ba, euskaldunek ere, azkenean oso antzeko kasun handia ditugu, ez? Euskaldunekin, azkenean, identitate bat da, bai euskera, bai ezin hizkuntza bere, kultura eta bere, bere ohiturekin orduan horrek, eragiten digu hori eta guk ere, ez? Eragiten dugu liburuen lanetik. Arazoa zen da, Kristinan eta biok, osea, gure espazio hori ez daukagu. Nun da gure espazioa, ez? Alentu gara, bilatzen, baina ez dago. Orduan ez dago zein hizkuntzan dagoen espazio hori. Bai, badago, zelaina, euskera, ingelesez, eta ikusgarriak diren gauzak, eta informatu eta formatu egin daitezu hizkuntza horietan. Zein hizkuntza da aldiz? Ba, behin eta berriz, gugan zorantzen dugu. Orduan, sortzen dira, gorren elkarteak, gure espazio bilakatu.